totalitarismo ager pentsatzen da bukatu zela Stalinekin, Hitlerekin eta Frankorekin edo ba, eta eta da eta gaurko munduko arriskurik ez dut uste egon danik inoiz historian zehar beste regimen txarra gorik zentzu horretan. Ze horrek ja ez bakarrik ez ditu gauzek debekatzen. Ze debekatzen duzu nahizean horrek debekazioak berak resistentzia sortzen du. Fizika moduen, ez da, Inder bat, hau eta beste. Gaur, ari dira gizakia aldatzen eta suntzitzen eta lortzen ganera esitu handie zentzu horretan. Osea, bihurtzen gizaki bat, ba, Orwell edo Pusleien novelak eta horrik edo Gran Hermano eta horrik ez non daude fiatuta, kontrolatuta eta ganera geur egiten digute ez bakarrik debekatu baizik eta egin nola esan, lortu beraiek, oza, teknikaren bitartez teknika psikologikoak, hau bestia, komunikabidea, propaganda, eskola konsentimentua bai, bai, aldatu gizakiek, kendu, harima kendu, neurri handi batean espiritual deitzen dut ez gure zuen duen, ez da, kenduaz. Bihurtu persona bat dela, bizitela esklabo eta bizitela posikan. Eta pentsatzen duena, ez da huela debekazio libre dela. Eta dago inoz baino. Hori lortzen ari da munduan, eta bida totalitarismo. Erakure bat duzu Kusulei, por ejemplo, Kusuleien novela, Break World, Mundo Feliz, edo, holango, jentea non, jentea soriontzu da, eta badeko depresio txikiena den arriskoa, dekos botxikoan estatuak emonda, pastilla batzuk, non hartzen duen bat, eta ja, pentsatzen da, eta dana pentsatzen dira bizbirela, betako mundu honenea. Bueno, hori, Espainian, hori da, Espainia da aurrera zuat, ez da bai bago de beste estatu, asko, eta joru gehiago. Horretan alekoa zela. Eta ganera, dekie beste bentaja bat. Erabiltzen dutela lehengo totalitarismo sarra, Hitlerna eta horrena, atxakia bezala, beraiek horren kontra egongo balira bezala jarriz, beraiek agertzeko demokrata bezala. Ez dakit... Frankorekin sartuz, hori demokrata zate Espainiatarak. Gero baino totalitarismo, Frankoren garaian ez zegoen horak. Ez alako eltzen. Polizia eta debekua hanbeste lekuta. Ez esan heltzen. Nahi bai, bai heldu ez guztiz. Bai egeur, egeur, pasu telebista monolitiko bat, ekosko eskola monolitiko bat, eskortu dena, hori da totalitarismo. Eta zenean, beraien nahi eximuntzateke lortea persona bat, estatuaren kide dena, eta estatua maite duena, eta beraz, orduen ere zitzatek izango individualista, baizik eta estaduko kidea, ez dakit nola. Estaduko kidea.